1940ko maiatzaren 20 jaioa, San Bizko ostatuan, Taberganea etxean, 8 semetik 7garrena da. Gaztaroa osa honena lasateri. Errekako pañueloa eta plaka zoragarri bat, oroigarri bezala. Denboraldi txiki batez, neskame Iruñan lanean aritua, baina berriro etxera itzulia guraso eta nahiakin. Baserri lanetan hori baitzen etxeko horretako ogibidia. Urte honitzet Elizako zerora lanak egin izan zituen. Baditu urte batzuk bere indiengo zaharretxean bizi dela oso pozik dagoela ongi zaindatua eta beti bere herria gogoan. Carmen Etxeberria, Etxeberria! Bueno, bazen, Pedro Miguel Balestena Albistur. 1989ko otsailaren 19an jaiotzen. Labaingo garaxen beti naturaren buelta ibili da lanean, gaztetan, basoanetan ere, eta gero abeltzain. Oso persona alaia eta positiboa da. Ikaragarri gustatzen zaio bersoa eta kantuan aritzea. Baita herri kirola, eskola posku eta pilota partida ikustea ere. 7 anaiarregatik gaztena da, eta beti eskuba dokatzeko prest egotu da, atxontzeneko denan eta baita zerrerian ere. Txaldi bat, Pedro Miguel Balestena Albistur. Bueno, vamos a hacer una. Bueno, vamos a hacer bien que carguen, Jesús Etxeberria, 1928ko irailaren 19an behintzat jaioa. Dolareko etxean eta bertan bizi dena. 1945ko apirilaren 10an Labaingo Armozko Bordan jaiotakoa Kantida Goñi Albisturekin ezkondu da. Biak batera momentuak dira Labaingo herrian. Jesus 12 senidetetik 7garrena da, eta Kantida berriz 9 senidetetik 4garrena. Biek familia ederra daukate, 6 seme-alaba eta 10 biloba. Biak elkarrekin nekazaritza eta etxeko lanetan arituak dira familia aurrera ateratzeko. Biak gustokoena dutena berdina da, asteburuan noiz iritsiko den familia guztia ikusi eta beraiekin egoteko. Jesusen afizio handiena eiza da eta guztuaren 15an noiz taiatuko duten, espero dago bere semeekin eta herriko historiekin eizara joateko. Ahaztu gabe ere eguneroko buelta, olatzura eta bidean topo egiten duenarekin ratoizko bat hitz egiten. Kandidak berriz gustokoena herrian dituen 2 aiztekin ratoizko bat jolasten egon, eta astean behin berendu gozo bat egitea. Txaldi bat, Jesus Etxeberriari eta Kantida Goñi Albisturekin. Gracias. Bueno, pasen aurrera.
Maria Luisa Albiazu Etxeberria, 1928ko ekainaren 5 jaioa. Labainko Zubitenea etxean eta bertan bizi dena. Dolareko Juanitorekin ezkondua eta joan den urtean alargunak geratua. 3 seme-alaba dauzka eta 2 biloba. Beti etxeko eta nekazaritzako lanean aritua eta familia aurrera ateratzen bere senarrarekin. Beretako garrantzitsuena bere familia da eta bere alaba bakarra baitzen. Bere zaletasuna umorea da, beti alaia eta arazoei aurrera egin dion une txarretan. Gehien gustatzen zaiona denbora onarekin kalera atera eta jendearekin hitz egitea. Leheneko eta oraingo kontua baita ere loreak zaintzea ere. Txarraldi bat, Maria Luisa Albiazu Etxeberria. Bueno, presenen iloba Jose Mari, hemen bali mando mesedez kortzeko hartzeko begarria, hemen txedugu. Urriaren 16 jaio zen, Labainko Arnasko Gorra, Batista eta Mariaren alaba da. Bederatzi senideetatik zaharrena. 12 urterekin joan zen neskato erderarik bat ere jakin gabe. Iruñan eta Hendaian lana egin zuen neskato, hoteletan eta jatetxetan. Erdera eta frantzesa ere ikasi zituen. 25 urtekin ezkondu zen eta Labainera joan zen bizitzera Gorotxeneko Josekin. 3 ume izan zituzten, seme bat eta 2 alaba. Gazterik alargun gelditu zen eta berriro ezkondu zen Behintzako Goloseneko Perikokin. Bertze seme bat izan zuten, berriz ere goizegi alargun geratu zen, 4 seme-alabak eman diote 8 biloba, 4 mutil eta 4 neska. Beti herrian bizitu da eta bere afizurik handiena bere ibilketak egitea da. Batez ere, Ameztrian barrena. Txarraldi bat Rositari, Rosita, Koni! Bueno, ozen, Xole Juanena Elizondo, 1934ko apirilaren 18an jaio zen Urrozen, Iturraldean. 1971 batean ezkondu zen Don Fernandoko Josekin Labainera. Bere bizitza beti egon da lurrari lotua, baratzia, alorrak, ardia. Nekazaritza zen beraien hobibidea eta lan handitz egitea tokatu zaien. Gero, harakitegia izan zuten etxean, baina bertze lan guztiak egitea tokatzen zitzaion ere. 11 eltzari bitu, idortu, beresi, haizea pasatu eta gero saldu dio. Egu berritan, beti egoten zen gaztainak erreak baratzean, osto azpian konservatua, eta etxean edozein momentutan ogia eta gazta bikainak ateratzen zituen. Hauek bertze lan eta bizipen askoren artean. Gaur egun, 91 urte ditu eta bere 3 alaba eta 7 bilobekin bizitzen da. Irunen, Madriden eta Elgorren.
konforme da baina bere etxean bizitzea gustoko litzaioke bere mandarra, aitzurra eta karretilekin bueltaka. Baina bizitzak beste bide batetik eraman du. Txalo handi batetik, Sole, Juanena, Elizondo. Ana Maria Etxeberria Erasun, 1940an maiatzaren 5 jaio zen Arraintzenea etxean. 1974ko urtarrilaren 22an ezkondua Manuel Erasunekin. Behintzeneko semearekin, betidanik etxeko eta nekazaritzan lanean aritua. Gaur egun alarguna da, 3 seme eta 2 biloba dauzka. Bere 2 semeekin bizi da Arraintzenea etxean. Txalo handi bat Ana Maria Etxeberria Erasuneri. Carmen Ariztegi Urroz, 1935ko maiatzaren 21an jaio oizen. Martiordenea etxea, gazterik lehenbizi Irunera joan zen lanera, handik San Juan de Luzera, Beriatura eta azkenik 2 urte Parisera. 1974an Iñate Berdeko Jose Mari Amondarainakin ezkondu zen. Denboraldi batez uharten bizi izan ziren, gero Pintzan eta azkeneko 30 urteetan jubilatu arte Oloronen bizi izan. Jubilatu ondoren berriro Pintzara etorria. 3 seme alaba dauzka, 7 biloba eta 6 birloba. 2020an alarrena geratu ondoren berriro itzuli da Oloronera. Oloronen bai dago bere familia, Pintzara, udako hilabeteak pasatzea, etortzen omen da. Txalo handi bat, Carmen Ariztegi Urroz. Juancho, prepara badan, soinean prepara Juancho. Baina ezpada gerozio hartuko dugu horregarria. Bueno, erakusten dugu Juancho, manen dugu, beha hori baztertu. Guazen aurrera, Maxus Erasun Juanena. 1993ko uztailaren 1ean jaio. Labainko Goikoetxea, 9 anai-arrebatik gazteena da. Etxeko eta nekazaritzan lanean aritua. Gazte denboratan herriko dantzari gisa ere parte hartzen zuen. Oraindik ere dantzatzea gustokoa du. 1976an 23 urterekin ezkondu zen Eustasio Beiotxearekin. Behintzako Garasenea etxera bizitzera joana. 3 seme alaba dauzka eta 5 biloba. 2014an alarguna geratua. Gustokoena bere baratzan lan egitea eta lan aritzea da. Bere oioak eta zakurra zaintzea, garrantzitsuena bere 5 biloba nesken maitasuna. Txalo handi bat, Maxus Erasun Juanena. Maritxu Amondarain Elizondo, 1940ko apirilaren 5an Iñate Berri etxean, Behintzan jaioa, 16 urte zituela Bidasoa jatetxean lanean hasia, eta bai 21 urte arte bertan aritua. Orduan, Gabriel Aretarekin ezkondua.
Iruñean bizi izan dugu jubilatu arte. Alarguna geratu eta bere jubilazioarekin batera berriro itzultzea erabakia. 5 seme-alaba dauzka, 4 biloba eta 2 birloba. Bere seme-alaba hasi ondoren berriro lanean hasi zen San Francisco Javierregi etxean eta ondoren desgaituta dauden personekin aritua. Gustokoena familiarekin denbora pasatzea da eta hoxe da bere helburua. Txalo handi bat, Maritxu Amondaran Elizondo. Bueno, bere partez Eugeniak hartuko du gainero eta detalia. Ian sortua da. Eskatuko dugu isiltasun izko zorrez. A ver, mesedez. Gelitzen zein posiba. Hauek isiltasuna bestela zanera konzentratzia gunekin. Eta beraiek ere entzukia mesedez. Conchita Etxeberria Erasun, 1937an sortua da Beintza Labainen, Arraitzene etxea. 1980an Jose Erasunekin ezkondu eta Beintzenea etxera joan zen bizitzera. Beintzan bertan, 4 seme-alaba, 4 biloba eta 3 birloba ditu. Bere bizi guztia etxeko eta nekazaritzako lanean igaro du. Orain, bere 97 urteekin seme batekin bizi da. Etxeko ardura zeramanaz. Eguzki atera orduko, bere etxeko terrazan egoten omen da, gustora. Txalo handi bat, Conchita Etxeberria Erasun. Vicente Erasun Mitxeo, 1991ko irailaren 2an, Labaingo APCNeko bordan jaio eta bertan bizi dena. 3 senidetik gaztena da, tikitatik baserriko lanean aritua eta 17 urterekin basolanetara joana. Hiri eta mandoekin egurra ateratzera inguruko mendietan baita Frantzian ere 2 urtez. Ondoren, Leitzako eraikuntza enpresa batean egin zuen lan jubilatu arte. Bere iloba, Anamari eta bere familiarekin APCNeko baserrian segitzen du bizitzen. Gustoko duena, familiarekin egotea eta alduen guztia baserriko lanetan laguntzea. Txalo handi bat, Vicente Erasun Mitxeo. Santos Tenetxea, 1988ko maiatzaren 8an, Ezkurrako Baztenea etxean jaioa, 11 senietatik 8garrena da, gazterik hasia 11 urte zituela, Arrantxero Joana Mendiko langilei oporruak prestatzera, ondoren basomo pilaritua, hemen gure zonaldean bai Frantzian ere, 11 urte igaro zituen lan horietan. 1994ko APCNeko bordako kandidaten ezkondu eta bertara bizitzera joana. 3 seme-alaba, 4 biloba ditu, bere koñoko Vicente, bere alaba eta familiarekin baserrian bizi da, geroztik baserriko lanetan eta tarteka basoan egur lanetan aritua eta gaur egun berdin segitzen omen du. Baserriko lanetan bere familia lagunduz. Bere afizio handiena, bere behorrak, zentzea eta ahaztu gabe bere fira egitean ezkurra alduen guztietan. Txalo handi bat, Santos Tenetxea, Tenetxearen. Bideoa, azuen dute.
zuten horrean, ni malarreka guatik, malarreka guatik zuten beste etortzen, zuten ja. Zaila hori. Guazen horrela, Pedro de Carlos San Esteban, 1995ko abuztuaren 29 jaioa, Labaingo joan deneko gorra. Baserritik harira etortzea zirela ikastera Don Fermin Maizuerekin. Lehendabiziko herriko bi nagusietan aritu zen, Aurelio Berti eta Dionisio Andaiarekin. Handik Frantziara, Alto Salpesera, Basolanetan 6 urtez. Herrira itzuli eta Lesakako fabrikan aritu zen, aurre jubilatu arte, 90 urterekin. Orduz gero, bere baserri lanetan aritzen da, oso gustora. Txar handi bat, Pedro de Carlos San Esteban. Gozen aurrera, Carlos Zubieta Garmendia, 1955ko apirilaren 7 jaioa, Labaingo Goikoetxea etxean, 11 urte arte herriko eskolan ikasia. Handik Amorebietara 2 urtez eta azkenik 3 urte Villafranca. Mendiko lanetan aritua 8 urtez Frantzia eta Italia. Handik Kanadara joan zen 2 urtez eta gero 3 urtez Kaliforniara. Itzuli eta segidan Zarainen asutzen lanean jubilatu arte. Denbora berean, baserri lanak eginaz, kiroletan afizionatu amorratu izan da beti, pilota, futbola eta txerrindula. Carlos Zubieta Garmendia, txau handi bat! Eta bueno, Pakitari bere oztopori jarriko dute. Jose Albistur Aldaia, 1945ko uztailaren 20an jaioa, Labaingo Txispea etxean, Behintzako Mutil eskolan ikasia, gero Artikan erdara ikasia direna bat, soldadu eskola joan zen arte. Jose Albistur Aldaia, 1945ko uztailaren 20an jaioa, Labaingo Txispea etxean, Behintzako Mutil eskolan ikasia, gero Artikan erdara ikasia direna bat, soldadu eskola joan zen arte. Etxeko lanetan aritua eta udabat Iratin Basolanean Aurelio Berti zendako. Soldadu eskarrautu ondoren, referentzat 3 urtez Basolanetan aritua, Urbasa eta Victor Reale. Ondotik, Zubietako Jose Lorentxoni Igeltsero ikasten aritua, bidena bat, baserriko lanetan segituz. Igeltsero lanetan aritu zen jubilatu arte, herriarentzat lehenko lana egin zuena telefono kable postiak arreglatzen eta erraten duena, eguneko 175 pezeta izaten zen jornala, gaurko euro bat pasatxoa. Aipatu ere egin behar da, bere bi legealdi alkate bezala egona dela. Bera kontatu duen bezala, Frankoren ondotik demokraziako lehen hauteskundeetan ateria. Jose Albistur Aldaia. Hementako Carmen Biloa oroigarri hartzeko. Bueno, hoy estamos
udaletxeko ordezkari guztiak arteatu da. Dena modu gena, horre batia, horre posto nahi duena. Bina zaila de boria, matzuri ongi ditira, gaztirik ezti. Osa que bueno, ezti pasatu dutenak, eta baina ezti pasatzen nahi dutenak. Humorik dira, Y bueno, merezitako txalo denari. Txalote bat! Marekenako udaletxe guztiak. Anticón. Eta erreka dantzako dantzariak ja prestatzen joatea.
aurritz abestu dire. Bueno, zer amardu garrekan antza talderi, hainbat, egitaldi, hainbat...
bere 2009ko dantzariak eta 2011ko jaiotako dantzari. Bueno, zer presegotekin abistu. Pres? ¿Dónde va?
Daudenean, bueno, medio artista los cifres, gente carrera bueno, radiate gaztetxo, ez direla hasiko dantzan, txalo hauti bat inarte, bai? Venga, ba! Ahora se ve. Ahora se ve. ¡Ya no te va! ¡Venga!
Bai, konforme, hola bai. Venga, ba! Eta batzen azkeneko dantza. Eta gero, denak zona intzinen. Dantzari guztiek, inetu argazki bat ere bai honetukin, betenak elkarrekin. Eta nola ez, irakasle guzi dire txalondi bat, hemen azkenen ordu honez bat dire irakasleik dantanak. Bera egite txalo hondi bat. Eta gozen ba, 15 eta 16 urteko tarteko dantzarekin.
Bueno, hoy dantzari guzik, hemen omaten nagozen elkarrekin jarri omenan dukin dantzari guzik argazki bat. Tore dantzari guzik honetan. Etxebeste eta Josetxo Urrutia, harriakin eta ingodekin txanati bat. Nerea Sorondo, Maika Ariztegi, Santa Sousa, Beatriz Tanko, berte txalondi bat. Jesus Etxeberria, Jacinto Txekonanea, Mikel Itakotxea eta Mikel Santesteban. Oain bai denak elkarrekin, denarik, zalo zaparra bat! Bueno, baina poliki kirolarik zuen lekutara joan, hasiko gara Josetxo Urrutiakin, iaunta berroita oantxe gara relojokin. Bueno, Josetxo, pres, bat, bi, aurrera! Iaunta berrogeita hamar kiloko ingudia. ¡Vamos, hecho! ¡Oye! Referentzia oantxe minuto bat denbora erdian Era hecho. Oantxe hogeita hamar segundo, oantxe. A ver posible den laugarren atxaldia. ¡Vamos, Nacho! Venga, animatu, venga! ¡Opa! 2 segundos, hola! Txalotu bat! 2 minutotan, lau atxaldi,
Norbaitek klubo bali modu hartzara bizkarren, Bat, aurrera! Bat. Bi. Minuto terdi falta. Hirurogeita hamabosko zilindro zarra. Bosgarra esaldia. Hogeita hamar segundo falta. Ahora se vale amar. Amagos segundo. Amar segundo. Venga cerca Chadia. 2 segundos. A ver si entienden. Denbora. Txalote. Jaso. Utzi eta Jaso bakarrik. Oanikan zailagoa, merito handiko lana. Zulasei Josetxoz, zure denbora hartu eta abistu lasaiaren. 3, 2, 1, denbora! Oantxe minutu erdia pasatu da, 30 segundo eta 3 altxalde. Altxatu, behar zetxo! Laugarrena. Bosgarrena. Minutu bat, denbora erdian exacto, 6 altxaldi. Beka txalo bat, beka denbora erdiantan, exacto. Hogeita hamar segundo. Zortzi altxaldi, 20 segundo falta. 15 segundo, 9 altxaldi, japoretxo! Venga hor, 10. A ver, denbora batez beste bat, 5 segundo. Ere gaurretxo! Denbora! 10 altxaldi, jaunako bosko. Kopari. 3, 2, 1, aurrera! Hau eta bale! 2 minutoko lana.
30 segundo. Hirurogeita bi tardiko kubikukin. Oantxe minuto bat eta 5 atxaldi. Hau beste banik. Azkeneko 30 segundotan sartuko gara bantxe. Hau beste banik. 8 atxaldi. Bazen beretzi garena. 20 segundo. 15 segundo. Haupa, beka txalo zaparroa. Azkeneko 10 segundotan. Beka zerbanik. Azkeneko 5, sarteta. Txalo diba. Amami atxaldi. 72,5 kiloko kubikokin. Errezkolari. Bat, bi, aurrera! Nerea eta Maika bigarren porten azidea.
Venga, txolande bat, nire esanando.
Nerea eta Maika azkeneko gorrin. Eta Xanta eta Beatriz azken aurrekon. Haupa! Azkeneko golpetan Xanta. Haupa! Txarate bat! Guantxarana bukatu! Xanta! Sousa, eta Beatriz, Franco! Nerea Sorondo, eta Maika Litzegi, lan zoragarria! Eta ja, tres! Txalote bat ere bai, herrizerri Meloza Karlorekin ibildire jotake animatzen, bega txalote bat!
Errena! Mikel Irakotzea da, Mikel San Esteban. Ole, Jarrera! Lanzaragarria, Jesus Etxebarria, Jacinto Txokolonea, Mikel Irakotzea. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.